Nahiaren birak agurain izan du gaur geltoki. Gure herriaren etorkizuna orain irudikatzen duen aurra da nahia, eta maite dugun araba eraikitzeko herritarren ametsak, ilusioak eta nahiak bildu ditu. Zinemak eta kultura bizia izango dituen herria da gure nahia. Gaixotasun arraroak dituztenentzat kalitatezko arreta eta laguntza sozialak izango dituen herria da gure nahia. Umeekin egoteko aukera gehiago eskainiko digun sistema da gure nahia. Bulinik gabeko herria da gure nahia, eta kalitatezko tren zerbitzu publikoa eta soziala duen herria da gure nahia.